Saio hau Nafarroako gobernuak diruz lagundu du. Arratsaldeon guztioi eta ongi etorriak Xaloa telebistara egunez egun Iruñerriko hotsak eta zaratak saioan gaituzue. Gaur ekainak 19 dugu, astelena eta gainera aurkezle berriarekin. Ainhoa, arratsaldeon eta ongi etorri zuri ere. Eskerrik asko. Zer moduz pasa duzu asteburua? Ongi? Ongi, bero handia, baina ondo. Bueno, gustora ez, beroarekin ere disfrutatzen da. Bai, asteburuak beti disfrutatzen dira. Oso ongi, Ainhoa, bueno, zer dugu gaurkoan elkarrizketen tartean? Bi izanen ditugu eta ustut biak kirol kontuen ingurukoak ez ditugula. Bai, badaukagu bat Jon Gondan Zizurko alkatearekin, pasaden asteburuan izandako Zizurren kirolaren festaren inguruan arituko dena. Eta kirol kontuekin aurrera eginen dugu gaurkoan, izan ere Nafarroako Txirrindulari Federaziotik etorriko zaigu Ander Villanueva. Hori baino lehenago gauza gehiago ere baditugu, ezta, Ainhoa? Bai, beti bezala, goazen lehendabizikoz efemerideekin. Az gaitezen efemerideekin. 1856an New Jersey estatuan, Amerikako Estatu Batuak, historiako lehendabiziko beisbol partidua jokatu zen. 1978an Jim Davis Estatu Batuar komikigileak Garfield egunkari komiki tira sortu zuen. Orain goazen eguneko lerroburu nagusiak ezagutzera Aitziberren eskutik. Arratsaldeon Ainhoa, arratsaldeon Larraitz, hauexe dira gaurko ekainaren 19 honek utzi dizkigun titularrak. Hasteko, ia 29ko parte hartzea izan da Nafarroan gure esku dago dinamika sustatutako herri galdeketan. Nafarroako 4 eskualdetako 7.781 lagun joan dira botoa ematera etorkizun politikoaren alde. Aurrera eginez albistekin Gorenak Auzitegi Nazionalaren esku utzi du pasaden martxoaren 11an Iruñan izandako istiluen auzia. Gorenaren arabera, istiluak terrorismo delituak izan daitezke. Eta aktualitate politikoarekin jarraitu Arnaldotek izango da EH Bildu koalizioko lehen koordinatzaile nagusia 84ko babesa lortuta. Otegik azpimarratu du iraultza kontserbadoraren alternatiba direla. Eta Iruñeko epaitegiak artxibatu egin du Nafarroako nekazari eta abeltzainen batasuna edo UAN sindikatuaren ustezko iruzurrari buruzko abiatutako ikerketa. Eta aurrera eginez ere, Adolfo Txiki Muñoz aukeratu dute elako idazkari nagusi 87,8% botoakin. Muñozek bere 3. agintaldiari ekingo dio. Eta 18 urteko gazte bat atxilotu dute 5 oinezko harrapatzeagatik Bianan. Eta Sanferminei begira, Sanferminetan balkoien alokairua behatuko du Ogasunak. Eta gaurko albistekin bukatzeko Carlos III prestuaren gurutzaren saria jaso dutenen lanak gogoraipatu du Uxue Barkosaik. Eskerrik asko Aitziber Iturri, orain egunkarietako azalekin aurrera eginen dugu, lehenik eta behin Diario Navarra egunkaria. Gaurko lerroburu nagusiak hauxe dio, Sánchezek PPri aurre egiteko alternatiba bat bilatzeko konpromezua hartu du. PSOEko exekutiba berrian sartu da horretaz gain ere Santos Cerdan Nafarra. Horretaz gain gaurko argazkiko protagonista Portugal dugu, izan ere Zorigaiztoko sugarrekaitzak Portugal astindu dute. Historiako suterik txarrena 60 hildako dagoeneko kotxeetan harrapatuta gehienak. Argazkian Bale de Porkaseko bizilagun bat ikusi dezakegu eta sugarrak etxeetatik oso gertu. Bukatzeko beste bi albiste gehiago Diario Navarra egunkariari dagokionez, Iruñeko bizilagun bat hilda autoistripuan Maienen. Eta bukatzeko Fandino hil zuen adarkadak gibela eta giltzurruna hondatu zizkion. Aurrera egin dezagun Diario Noticias egunkariarekin.
Lerroburu nagusia hauxe dugu gaurkoan, foru gobernuak foruzainei soldata igo eta jardunaldia funtzionarioekin berdintzea proposatu die. Kontu gehiago eta erdialdean dugun lerroburu batek hauxe dio, sugarrek Portugal suntsitu dute munduko sute okerrena 25 urtetan 72 hildakorekin. Politika kontuak beko aldean eta argazki batez lagunduta, Sánchezek Peperen legeak indargabetzari lehentasuna eman dio, eta bukatzeko beste bi albiste nabarmenduko ditugu azalari begira, ia 8.000 nafarrek erabakitza eskubidea aldarrikatu dute, atzo izan zen hitzordua, eta bukatzeko Bianan 5 pertsona harrapatu eta positibo eman zuen gidaria atxilotu zuten. Eta gara egunkariari dagokionez, lerroburu nagusian eta argazki handi batez lagunduta Arnaldo Otegi politikaria dugu, hauxe diote bere adierazpenek, EH Bildu oraindik ez da alternatiba errealtzat hartzen. EH Bilduko idazkari nagusiari lehen elkarrizketa egin diote gaurkoan gara egunkarian, kontu gehiago, beko aldean eta lerroburu handi batez lagunduta abstentzio errekorra lortu du Macronek parlamentuan gehiengoarekin gobernatuko du Frantzian. Beste bi albiste nabarmentzekoak, batetik bero olatuak sute lazgarria sortu du Portugalen 60 hildakorekin eta bukatzeko 24 herriren eskutik heldu dira galdeketak Nafarrora. Eta bukatzeko joan gaitezen Euskal Herria Irratiko lagunen agerkarira. 3 albiste gaurkoan azalean, abiadura handiko trenaren aurkako pintaketa egin du mugituk eta hori erakusten duen bideoa ikusgai Euskal Herria Irratiko agerkarian, bestetik abeltegia okupatu dute hainbat gazteek lekarozen eta horren isla den bideoa ere ikusi dezakegu eta bukatzeko asteburuko kontuak frankismoan esklabu hartu zituztenak izan dituzte gogoan. Goazen eguneko agenda ikustera. Gaur poesia errezitala. Isabel Ribasek Idea Bilariño poetagilearen poesiaren inguruko hitzaldia emango du gaur ekainak 19:07 Nafar Ateneoan. Aurrentzako 13. Sanferminetako kartelen erakusketa. Uztailak 5 arte kartel finalistak ikusteko aukera izanen da. Gaur ekainak 19 Korte Ingelesen. Pintura erakusketa, fabulak eta oztopoak. Ekainaren 29 arte, Juan de la Ricaren pintura erakusketa ikusteko aukera izanen da, Ormulo Galerian. LGTBIQ arrotasunaren inguruko hitzaldia gaur ekainak 19:07 erabilera askotariko gelan kaldererian. Pablo Sarasateren legatua erakusketa. Ekainak 30 arte, musikariaren objektu pertsonalak eta instrumentuak ikusteko aukera izanen da, Zibibox Kondestablean. Orain Larraitzek udalerrietako albisteak kontatuko dizkigu. Ekainak 19 dugu gaurkoan astelene ikus dezagun zenolako albisteak utzi dizkigun gaurko egunak Iruñean eta Iruñerrian. Iruñarekin hasteko 80 gazteek iaz baino 10 gehiagok sari bat jaso dute 2016-17ko ikasturtean 40 ikastetxetan egindako berri emaile lanagatik. Hijas de Jesus ikastetxak eta Basoko BHiko Maria López Valero eta Alejandro Basilio Galván Pérez Ilzarbek aintzatespen berezia jaso dute. Kontu gehiago Iruña aldean Aldezarreko kaleen bilakaera erakutsiko duten argazki erakusketa egonen da Iruñeko saltokietan, argazkietan 1914 eta 1985 urteetako 82 irudi ikus daitezke. Bestalde aurreskolek haurtzaro obretako kontratazioa onartu egin dute, menu osasungarrien bigarren fasea ere onartu egin dute aldi berean. Eta astelehenero egiten dugun moduan joan gaitezen lehenik eta behin Antsoain aldera. Euskara ikasteko diru laguntzak izanen dira Antsoainen, eskatzeko epea irekita egonen da uztailaren 24 arte. Eskaera onartzeko
Antsoainen erroldatuta egotarekin batera ikasturtean klaseen 85%ra joan izena egiaztatu beharko da. Eta bestalde, Nirekin euskaraz zuk nahi baduzu, Antsoaingo udala ilusioz dago ospakizun denboraldiaren zain, antsoaindarasko biltzen baitira garai horretan, euren herriaz elkarrekin gozatzeko eta kanpaina berritzaile bat eskuan dutela emanen dio hasiera denboraldiari. Eta aurrera egin dezagun Arangureenekin, Irulegiko gaztelua Iruñerria kontrolatzen duen Nafarroako erresumaren gotorlekua izan zen 1484ean, eraitsi zuten arte. Indusketa arkeologikoak ekainaren 19tik uztailaren 2 eginen dira. Eta bestalde, etxabe baten salmenta eginen dute Mutiloako 2. poligonoko lurzatian 18. azpi eremuan. Eta bukatzeko joan gaitezen Barainain aldera. Barainengo festa gainean ditugu, pertsona asko kolektiboak barne parte hartu dute festak antolatzeko prozesuan, ideiak ekarri eta herritarren parte hartzean oinarritutako ekimen baten zati izan direlako. Ekainaren 28an hasiko dira Barainengo jaiak. Eta bestalde 2017ko udalekuetara diru laguntza eskatzeko deialdia kaleratu dute, eskaerak Barainengo udalaren herritarrak hartzeko bulegoan irailaren 15 baino lehen egin daitezke. Eta bestalde txakurren txertatze kanpainari dagokionez, merkataritza etorbideko 27. zenbakian eginen da ekainaren 23an. Eta kirola informazioaren inguruko albiste bat ere badaukagu, 2017-18 ikasturterako izen ematei dagokionez, abuztuaren 28tik irailaren 6ra, erroldatutakoek eman dezakete izena 012 telefonoan, eta interesdun orok irailaren 18an eta 19an. Udalerrietako albisteak alde batera utzita joan gaitezen oraingoan eguraldiarekin. Gaurkoan ekainak 19 Nafarroan giro eguzkitsua goiza eta arratsaldearen hasieran. Gainontzeko denboran bero hodeiak agertuko dira tarteka eta baliteke zaparrada trumoitsuaren bat lehertzea. Hego haizea emango da, baina aldakorra ibiliko da. Tenperaturak berdintsu mantenduko dira. Iruña aldean gaur eguzkia bero hodeiekin tarteka. Hego haizea ibiliko da eta 36ko maximak eta 20ko minimoak izango dira. Baztanen eguzkia eta bero hodeiak, zaparrada trumoitsuaren bat lehortzeko posibilitatearekin. Goizean hego haizea eta arratsaldean ipar-mendebaldekoa, 32 eta 20 gradu arteko balioa utziz. Bihar Iruña aldean giro eguzkitsua. Arratsaldetik aurrera bero hodeiak ugarituko dira eta baliteke egunaren amaieran zaparradaren bat ematea. Hego-ekialdeko haizea ibiliko da eta tenperaturak asko igoko dira. Baztanen eguzkia nagusi. Arratsalde gau partean bero hodeiak agertuko dira eta goizeko hego-ekialdeko haizea ahultzen joango da. Temperaturari dagokionez, nabarmen igoko dira. Eta magazinaren lehenengo zatia alde batera utziko dugu, orain elkarrizketen tartearekin aurrera eginen dugu, gaurkoan kirol kontuak alde guztietatik, ezta, Inoa? Zer dugu lehenik eta behin? Bai, lehen aipatu den bezala Jon Gondan Zizurko alkatea dugu. Pasaden asteburuan, ekainak 17an Zizurren ospatutako kirolaren festaz hitz egingo duena. Osongi, eta hori alde batera utzita, ondoren txirrindula kontuak izanen ditugu, izan ere gaurkoan Ander Villanueva etorriko zaigu Nafarroako txirrindulari federaziotik.